Oin 75 urte, apirilen 26-en, Gerniken humoko bombardaketiek bizi izen bienen lobak sortu dugu. Hori egun historikoa abiapuntutzat hartute, lobak plataformiek motore kultural moduen erabili gure dugu. Eta kultura sorkuntzien bidez, bombardaketien inguruko diskurtso barrizek landu gure dugu. Lobak garen aldetik, guri geuri dagokigun implikazioa eskaini gure dugu bombardaketien gogoratzeko ekintzata. Kontu da, bombardaketien urteurrenien oinarte antolatu diren ekintzatan belaunaldi gaztiek oso presentzitzik izeuki dugula. Eta honegaz amaitzeko gogoagaz, lobak ekimenetik parte hartze aktiboa topetan du. Hori dalata, bombardaketien 75 garren urteurreneko programazioan barruen disiplina artistiko asko batzen da bezen ekitaldi bat eskaini gure dugu. Besti ez beste, audienzek Laboan bertzinoan bideoklipe presenteko deu. Gernikeko lobak erretrateu dire eta liburuzka bat urtengo da. Flauta eta biolontxeloan pieza batzuk joko dire. Gitzarri eta ilustrazioan arteko nasketa bat ingo da. Bombardaketako ume batentzako konposaturiko nana bat kanteteko da. Dantza kontemporaneo bat ingo da. Enrique Morenten kanta baten bertsio bat ingo da Trikitiziagaz. Eta Lili Bertzok parte hartu